Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon aste berri bat eta hilabete berri bat dagoeneko maiatza da. Eta indartsu hasi dugu hilabetea. Atzo maiatzaren lehenengoa langileen nazioarteko eguna izan zen eta manifestazio jendetsuak izan ziren hiriburuetan. Borrokan ari gara lelopean. Eta amaren eguna izan zen, badakizue amaren eguna antzinako Grezian hasi zirela ospatzen Rea jainkosaren ohorez. Rea Zeus, Poseidon eta Hades jainkoen ama zen. Piernas que se abren en camillas para que puedas nacer. Tú que amarraste bien tu cuerpo a mi cabeza, con ganas de llorar, pero... Baina horiek atzoko kontuak dira, beraz, gaurkoak. Gaurko egunez zendu zen Ida Gramko Grakasen 1984ean. Venezolar idazle oparoa izan zen Gramko, genero asko landu zituen saiakera, eleberria, antzerkia, baina poesiarekin iritsi zen maila gorenera, bai kalitateari dagokionez eta baita kopuruz ere. Horren adibide dira psikopata baten poemak, eguzki eta bakardadeak, errekarri hau edo zehatza eta jarraitua. Hitzen bidez, iragankortasuna betiereko eta transzendente bihurtzen saiatu zen Gramko, baina beti galeraren mehatxu iraunkorraren pean. Edertasunaren bilaketa etengabean aritu zen. Horregatik, bere poemetan gehien errepikatzen den kontzeptua lorategiarena da. Bere buruaren metafora gisa erabiltzen du lorategia, porque Gramkok ideiak bururatzen zaizkionean liliak jaio direla esaten du. Playas que tengo, sembraste absurdos su jardín de Poeta eta edertasunarena ehiztari eta harrapikainera bezalakoa da. Poetek edertasuna harrapatu nahi dute, baina edertasuna libre ez balego ez litzateke poetarik existituko. Karmele Jaiok behin esan zuen edertasuna bahituta dagoela. Bakarrik azaleko zerbait balitz bezala erabiltzen dugula gehienetan, gimnasio batean edo perfumaria batean eros dezakegun zerbait balitz bezala. Baina edertasuna ez da hori. Stendhalek esan zuen edertasuna zoriontasun promesa bat besterik ez dela. Horregatik zegoen edertasunarekin hain tematuta. Baina idazle frantsesak argi utzi zuen, edertasunaren kontzeptua oso desberdina da antzinako Greziako norbaitentzat eta Frantzia garaikedako norbaitentzat. Hor dago koxka. Edertasunaren ikuskera aske eta arbitrario hori lasaigarria da. Edertasuna ulertzeko 1000 modu badaude, ederra izateko 1000 modu daude.
Edertasun guztien leku izan nahi duzunez gero, hala izan zaitezen, bizitzaren kantu zaren ibaia, bizitzaren kantu zaren horia ibaia, bizitzaren kantu. Gure egunerokotasuna edertasunez betea dago, eta edertasunaren bila dabiltzan pertsonez, hainbeste lekutan topatu daiteke, musikan adibidez. Oso agerikoak direnetatik hasita, James Blunten You Are Beautiful adibidez, edo Princeen The Most Beautiful Girl in the World, konplexuagoetara. Bai, Martin Jade kazetari eta idazle donostiarrak dio musika kororen gainetik ederra izan behar duela. Horregatik hainbeste musikarik abestu diote edertasunari. Baina Luis Eduardo Auteko ezala gutxik. 1989an idatzi zuen La Belleza musikariak. 70ko hamarkadan Alalbarekin egin zuena, 80ko hamarkadan errepikatu nahi izan zuen La Bellezarekin. Zentzua eta babesa topatzea edertasunaren bitartez. Edertasunaren kanpoan beharrean, gure barnean bilatzeko proposatzen digu Autek azalekotasunak alde batera utzi eta gure desira gordinak entzuteko. Hori bai, edertasunaren iregultza. Pondrá salvo su cabeza, aunque se hunda en el asfalto. La belleza, la belleza, la belleza, la belleza. Eta zenbat irudi eder oparitu dizkigun zinemak, tira, zinema ederra da bere baitan, bere hizkuntza konplexua da. Irudia mugimenduan, muntaia, soinuak, hitzak, diskurtsoak, isiltasunak. Artista handiek elementu horiek guztiak adierazpide gisa erabiltzen dituzte, bestela esan ezin dezaketen zerbait esaten saiatzeko. Eta hausnarketarako hazia ereiteko, aurre iritziak erausten laguntzeko, edo edertasunaren kontzeptua bera zalantzan jartzeko, badira hori egiten bereziki adituak diren zinema zuzendariak. Adibidez, Stephen Daldry, zine zuzendari ingelesa, gaurko egunez jaiotakoa. 2000 urtean pasioari buruzko pelikula bat egin zuen. Eta ez dago pasioa baino gauza ederragorik. Pelikula ora Billy Elliotzen, dantzarekiko maitasuna eskurritzen duen mutiko bati buruzkoa. I was 12. I was dancing when I was 12. I was dancing when I was out. I was dancing when I was out. Eta edertasunaren eta zinemaren jainkosak aserretuko zaizkigu Paolo Sorrentinoren La Grande Beleza aipatzen ez badugu. 2003ko pelikula horrek oso ongi azaltzen du liraintasunaren eiza. Protagonistak idazteari utzi zion edertasun handia etzuelako topatzen, baina azkenean irudi batek nerabezarora eramaten du, eta han, erroetan aurkituko du bizitasuna emango dion hori. Oso ondo definitzen du Sorrentinok berarentzat zer den bizitza eta zer den edertasuna, beraz pelikulatik esaldi bat lapurtu dugu. Horrela amaitzen da beti heriotzarekin, baina lehenago bizitza egon zen, isiltasuna eta sentimendua, emozioa eta beldurra, itxuragabeak, edertasunaren distira apelatsuak. Taku esperoan Denagin dalgen eukan Dena bukatu da Heriotzetan zerbait polita topatzea zaila da oso, baina batzuk maixoki hitz egiten dute heriotzaz edertasun paregabe batekin, ibilbeditarrek abesti honetan egiten duten bezala. Roger van der Weyden saiatu zen heriotzaren edertasuna islatzen bere margolanetan, 15. mendean. Edgar Allan Poek horixe egin nahi izan zuen bere liburuetan 1840 urtean. Eta heriontzaz mintzo da Louis Gluck 1980ko poemetan. Edertasuna hori izan daitekeelako, une ilunetako argizpi bat. Txaiak amaika
Baina benetako edertasuna ez dago musikan, zineman edo museoetan eskegita dauden artelanetan egunerokotasunean dago edertasuna. Eta esan bezala, niri ederra iruditzen zaitenak zuri barnean ez dizu zurik piztuko. Eta hori da magia. Horregatik topa dezakegu edertasuna besarkadetan, begiradetan, loreetan, isiltasunetan, argilunetan, ohean. Oean. Bai, ohean, dardarka. Doana munduaren kontrakarrean, imaginatu zaitut arnazkantuka, nire gorputz gainean erdikatuka, hasta muka jarraitu dut ataparka. Baina tira hoetik atera gara eta pres gaude gaurko saioari hasiera emateko ere. Crossover jaialdia larunbatean amaitu zen eta Patxi presarekin, antolakuntzako kide den Patxirekin hitz egiteko aukera izango dugu gaur. Eta Maider Arregi Markuleta etorriko da senyora sakriketaren inguruan hitz egitera. Emakumeen eta bestelako identitate subalternuen taularatzea du helburu lagun arteko bertsolaritza sariketa honek. Idoia dabilak puri-purian dauden telesail eta pelikulen zerrenda osatuko dugu. Eta etorkizuna iragarri zuten pelikuletaz ariko gara. Zuekin irratsaio bat egitea hori bai gauza ederra. Gaur maiatzak bigarrena du eta astelena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin, jaun Andreok, dantza egiteko munduan gehien konzentratzen den emakumea bestela bigarren kafearen hasierako dantza hontan bera aurpegia ikustea besterik etzenukete. Amaia Resende Giroz, arratsaldeon. Kaixo, kaixo. Neurona danakor jarritu zu filen. Zer gaiztua zen. Berak dantza hasi du konzentratu xamar, baina azken mugimendurako dagoeneko gogoak joan zaizkio. Goiuri ez eizaren di, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ui. Zite dizu. Traketxa nahi. Bai, oso. Litro bat gure irratiko maietik barrena ibili da gaurko saioa hasi baino minutu eskaz lehenago eta... Eta hortxe, azkegu trapua goraindik hemendik. Izketan ari zaizuena, Oiño Gasenxo Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 300 eta 89 garrena du, apirila atzean utzi genuen eta maiatzak bigarrena du dagoeneko, arratsaldeak 4 eta 14 izango ditu 14 segundu barru, eta hementxe 4 gara, naiz eta 4 garrena oraindik ikusten ez duzuen, laizera orkestuko dizuegu eta. Ongitorri, guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old and older than the trees, younger than the mountains. Bakiz FM atzo eta gaurko kantuak. Country roads, take me home to the place. Nostalgika etorri zareten gaur. West Virginia. Barkatu entzulean, barkatu. Nahi, kondo izinoten, Ibile, okerro. Askoz okerro. Ba, Jon Denberren kantu honekin abiatuko du gaurko saioa, norbaite pentsatuko du, ingelesez ere egin zuten eganen kantuaren bertsioa. Bueno, igual saldiaz izan zen Jon Denberri kantu bizpairu lau, ez da izen bat izango ziren nola harrapatu eta Euskal Herriratu zituenak duela astebete. Nere taldekide batek onda zizketan esan zidan, etziazu esan, behin batian loiolan ez dela eganena. Ez da posible, ba, ez. Eta inzuzen ere, hori Jon Denberren kantu batean oinarrituta dago.
Bueno, ari garai batean eganek egin zuen, gero Kentzazpik eta norbaitek ere egingo du aurrerago. Euskal musikagintzaren zikloa da, besterik gabe. Euskal Mana, Julita Benegasik esango luken bezala. I hear her voice in the morning hour, she calls me Akaso Jonden Berrek ere lapurtuko zion norbaiti eta ez zion kontatu. far away, driving Xiltasunean trebea baita, baino gehiago. that I should have been home yesterday. Bueno, utziko dugu kontu hau bestela hemen... Utziko gero- dugu. Bai, gaiztotu eta turri zarete da, gero bida. Kolektibotasuna. Gorkak dio, kaixo kuadrilla, gaur jai dut. Ai, ze sortu. Igorka, ona. ibaino beto bizianik jaio aldeko, dauneko. Zezuan jaioko? Seguru Gorka? naiz. Nire gaurko maite dut da, asteburu hontan turismo rural egin dut, gainea. batek Friasen, Burgosen, da atzo Gasteizen, ze Bueno. politia bidaiatzea. Gasteiz turismo rural ez dakit. oso turismo rural. Hombre, Bueno, igual bai. harrapatze balin mazu araia edo gaurain inguruan bizileta eta Claro. lautadatik barren araño jote bazea, edo oinez, Santio bidearen bidetik. Baina araia eta gurain, araia eta gurain dira ez Gasteiz. Bai, baina handiken Gasteizerainoko bidea egiten badezu, bueno, bai, nezu pixkate landa turismoa hiriburura iristeko. Lenguan Vale, Josu Izuetarekin aritu ginen, ba, ez? Natura eta hiriak, ba, uste dut Gorkak antzeko zerbait egin du. Take me home, down country road. Bueno, eta kantua jontzaigu ia maite dutetan murgildu gabe, Amaia Resende egiluz, zein da zure maite duta? Ba, nire maite duta, idoiari eskartu behar diot. Ze aurrekoan ekarri zigun, Heartstopper telesaia, ez dakitela ondo esaten, ze iruditzen oso zaila dela izen burua. Beraz, bueno, telesai berri hori puri-purian dagoena, mundu guztiak gora ipatzen duena, hain goxoa dena, hain polita dena, baitet, piat aurrekoan ikusi nun, eta ikusi nun, osea, 8 atal dauzka, 8ak ikusi nituen, jarraian, segidan, etenik gabe, komunera juteko ere nintzen mugitu, eta asko maitet telesai hori. Noski badaude gauzak aldatuko nituzkenak, baina asko gustatu zitzaiten, eta maite duta, hoxe. Berriro ere buruak aldu. Goiuri ez izarandia, zure maite duta? Zizut esango. Arkitu behar du. Bueno, ba, nik Zeba ez dugu esan. prestatuta eneukan, beraz inprosatu marko dut. Ara! Bai, baliatu nahi nun Goiuri berea bota bitarteko tarte hori. Bai. Denbora. Ha, Goiuri. olkik ordainetan. Zirrara karnazal. Zeren ordainetan. Lehen pasaren gauzatxo. Indiferentziaren zaplastekoa jaso dut, Zi, muturra behar dugu. eta zerrenago. Baina nik ez dizut zaplastekorik eman. Bai, baina Albo interesa kaltea etzeon kontatu behar zuen azuk entzutean. Zeon, nik laneko dei bat jaso eta berari kasu egin izorretan, A ber. nei hori leporatzean. Ez gea, hasiko, hemen, mundu guztiai, gure eztabaidak kontatzen. Ui, ezki hasiko? Bueno, bukatu dezue. Denbora asko dara magula. Ez. Bigarren kafean Baina gure eztabaidak elkarantzik. gaurko saioan. Ah, gaur ez, bale. Goiuri. Jo, earki hasi entzule, Goiurik ez du bere maite duta esan nahi. Amaiak ez diguzten gure trapu zikinak hemen mai Barkatu, gaineratzen. uste izu, Dino, nina jakin maite duta. Ez? Jo, bale, hala. Mañan horretarako. Panik maite dut oroitzapenak eraikitzeko egiten diren saiakerak. Larun batean hortan aritu ginen lagunak, entzule zaretenak iniz entzungo zeniaten kontatzen, duela jate batzuk, lagun batek buruaz beste egin zuela, eta haren inguruko oroitzapen horiek bizirik mantentzeko, auzolan bat jarri genuen martxan, eta haren errautsen inguruan bankutxo bat kokatu nahi genuen, eta tartan ibili ginen, eta bankua sortzea izan zen akaso hortan trebeagoak direnen lana, edo gainontzeko etornilloak sartu genituen, baino imazdea eginda zegoen, baino bai, lagunekin biltzea horrelako gai baten inguruan, eta
bakaso mina sortzen duen horri bizkarrik eman gabe gauza ederra iruditzen zait, eta hori maite dut. Bain kontatuko guzu zure maite dut dago, Juri? Ez ba? Akabáramos! Ez? Hala. Ez dago maite dutik? Ez dago maite dutik? Hau abiden berriro kantua zen, joan den ostiralean kaleratu zuten euren EPA, eta Goiurik bere maite duta kontatu nahi ez badigu, saioa hasi ere egin beharko dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizue, maiatzak bigarrena du gaur eta zuen postal batzuk iritsi dira, baina beste batzuenen esperoan jarraitzen dugu, beraz azken egunak edo azken, ez dakit, aste eta pikutziko dugu, eta datorren asteren amaieran iritsi direnekin eta iritsi ez direnekin, Ili kafe makina zoragarri bat eta harentzako kafe mordoa oparituko diogu garaileari. Ze, hausta zozketa bat, hemen postalak bere xarma behar du, eta xarma hori baloratzeko gu izango gara epaile. Horrela, arkakuxo esan dezazun lasai, toango egon dela, ze bestela eluke graziarik. Itxasoko olatuek eskutitza ikarri dute zure hitzak irakurri. Hortarako postal bat bidali behar dituguzue, bigarren kafearen laborategira, Tolosara, Rondilla kalea 15 helbidera, 20.000 postako dera, eta zue jarri hor bigarren kafea, eta postaria aklaratuko da, inongo arazorik gabe. Edo bestela jarri Goiuri, Maja, eta horre moldatuko dira. Perfecto. Hau ez da erreala. Zuen postalak behar ditugu eta noski postal hortan zerbait kontatzea, originalak izatea, argazkiak ederrak izatea, poetika bat egotea, mezu hortan zerbait berezia kontatzea. Nahi duzuen egin dezakezue, baina gero eta eskaera ubetatik gertuago egon, orduan eta aukera gehiago izango dituzue. Zuek garaiak izateko eta Ili kafe makina zoragarri hori zuen etxeetara heltzeko. Lauak eta 24 minutu bigarren kafean naiz irratian zarete, eta guk gaurko saioa tajuz ere abiatu behar dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian bigarren kafea. Ta berdina da Bilbon Basaurin, Beasainen zein alegin. Feminismorantz egin ditugu, bertxotan hainbat alegin, eta kontrako eztarri hortatik badago nahiko zeregin. 15 hots bildu ditugu, konstantzia gera dadin, orain irentsi egin behar da,
ta digestioa egin. Uxue Alberdik bota zituen bertxotan hitz hauek 2019an bertsolari idazle eta emakume izatearen ondoriongatik galdetu ziotenean. Izan ere, azken boladan bertsolari eta bertsozale feministak elkartu eta hausnarketa egin dute. Hausnarketara gonbidatu gaituzte eta bertsolaritzaren eta feminismoaren arteko harremana aurkeztu digute. Euskalduna, feminista emakumea, badira denak batera eta bakoitza bakarka aztertu, hausnartu eta kudeatzekoak. Kudeatzekoak gizartean edo bakoitzaren barrenean. Baratzeko pikuak irutxurten ditu, senyora talde honek miarinak ditu. Hiru hoiek izateagatik, hirubider errebelde, hirubider zorioneko edo hirubider zoritxarreko ote ziren galdetu zieten Maialen Lujambio eta Miren Artetxeri. Zoritxarreko, zorioneko eta guztiak bat batera. Eta ze mespretxu jaso litekeen gure izendapenen truke, baina berriro jaio ezkero berriz alaxe nahi nuke erantzunen parte izan ziren. Nabaria da azken urteetako presentzia, feminismoak zeharkatzen dituela gero eta gehiago bertso saioak, nola ari den lekua hartzen emakumea plazan, baina bidea luzea da oraindik. Ertzak erdigune bihurtu eta erdiguneak zalantzan jartzeke daude oraindik. Eta horretarako oholtza eraiki dute senyora sariketako kideek. Bigarren edizioa izango da aurtengoa, Hendaian hasiko da maiatzaren 14ean, eta xehetasun guztiak ezagutzeko gurean daukagoia da Maider Arregi Markoleta, sariketako antolatzaileetako bat. Ongi etorri, Maider. Upa, arratzaleon. Arratsaldeon. Bueno, pixka bat laburtu dugu eta hasieran sarreran ere komentatu pixka bat. Baina, bueno, zer da senyora sariketa? Seguzu, zure hitzetan. Bueno, senyora sariketa da, sariketa bat, hitzak esaten da bezala. Eta hori bere helburua da bertso munduko eragile feminista desberdinak elkartzea. Ez bakarrik bertsolari feministak, baizik gai jartzaileak, antolatzaileak, epaileak, publikoa. Orduan da, sariketa bat helburu dakona bertso munduko feministen saretze hori indartzea eta sakontzea. Esan dugu lehen maiatzaren 14ean hasiko dela, sariketa Hendaian, baina beste bi saioz osatuta dago sariketa hau. Hori da, maiatzako 21 Laudion izango da bigarrena, eta gero ekainak 4 finala Leitzan. Entzule jakintzazu sarrerak jada webgunean irubebikoitza.bertxosarrerak.eus webgunean jada eskuragarri daudela, beraz interesaduen orok arditzala sarrerak lehen mailen, bestela agortu ingo dira. Eta bueno, gaur bertan kaleratu dituzue kartelak ere, lehen kanporaketan ikusitzakegu Josune Aramendi Perez, Irati Alkantaria Ordan Pileta, Pauli Loizaga Legarra eta beste. Bigarren kanporaketan ere Leire Vargas Nieto, Andere Arriola Bengoa, Ane Beloki López, Anela Bakamaioz eta beste ere bai. Izen berri asko ikusitzakegu, ez? Aurreko edizioan eta honetan ez dira izen gehiegi errepikatzen. Hau nahita egin duzue, horrela sortu da? Bai, de hecho ez da izenik errepikatzen. Ez da? Ez, sariketan helburua alako alik eta emakume bertsolari gehien hortik pasatzea. Orduan, iaz deitu genituen 14 bertsolari eta aurten beste 14 guztiz desberdinak. Eta hori helburua da, adin desberdinetako bertsolari emakumeen saretzea, ez bakarrik adin, lurralde desberdinak, igual, incluso estilo desberdinak, plazan askotan elkar aurkitzen elkarrekin kantatzen ez duten emakume bertsolariak elkarrekin kantatzen jartzea, eta pixkat hori ere bada helburutako bat. Beraz, hemen badakigu, ez dela ezer, edo ia ezer hausaz gertatuko, eta ez dira hausaz aukeratu seguruna, finalean egongo diren bi senyora, jada senyora diren hoiek, zuek esaten dezuen bezala, izan ere, Leitzako finalean, kanporaketetako lehenengo
kanporaketa bakoitzeko lehenengo bisailkatuak egongo dira, eta gero, jada senyora diren beste bi bertsolari, oraindik suposatzen dute zingo diguzula kontatu zen izango dien. Baina hau, aurreko urtean ere hala izan zen. Zergatik antolatu zenuten horrela hau da, kanporaketa, baina finalera ja beste bi eramatea. Ez dakit. Egia esan, nik uste dut. Erantzun hona, ez da. Ez dakit, hola itzuntan. Ez, batek esan eben, hola, zer, eta ia sartzen mu bi zuzenian finalera, eta benga, bale, eta, eske gero gauza hauek, gero serio bezala saltzen dira, baina batzutan dana hola, kaina artean pentsautako ideia multzo bat. Baina, ez, badia, Orezko bi senyora edo deitzen dunak ja finalera zailkatutako bi senyora horrek dira, nola bai guk aitortza bat ikia gure xauen bi emakume bertsolari, arrazoi desberdinengatik izan alda, edo urte gehiago doia zelako plazan, edo ez dakit alda izan, igual ez dago hilako euki plazan guk uste merezi beste leku, edo, arrazoi desberdina direla eta guk aitortza berezi bat ingure xauen bi senyora, ja finalera zailkatuta ekarriko. Eta, hemen ari gara, senyora gora, senyora bera, senyora sariketa delako sariketa, baina, senyora hitza ere bada, hitz sendo bat, hitz potente bat, zergatik aukeratu zenuten senyora hitza? Hori kaina tartean. Ez, eta gero hainbat kritika jaso du, espainola dala edo klasista izan litekela, eta nik uste dut, igual belaunaldi kontua badala, adibidez nire amak esaten ostan maider senyora, baina senyora, niri ofendio ingo nostan senyora ditziak, eta nik uste dut badagoela hor belaunaldi saltoa, nire belaunaldi xantzat senyora da, emakume indartxu bat, que senyora, como, zerbait, hori, emakume indartxu edo... Eta ondo dagoena, ez? Ondo dagoena, bai. Oso aspirazionala, nik senyora izan nahi dut. Nola izan nahi duzu? Bigarren kaferen laboratira sartu, Amaia eta Goiuri antxetu patu xerita, da zik ustezu. Bi senyora. Hori egia da. Bi senyora. Ze ondo. Ez, nik uste kaleko hizkuntzan edo gure artean badakola konnotazio positibo hori, emakume indartxu batena, eta hortik dator senyora hitza. Ez da... hori igual senyora lehenago zan, eskondutako emakume bat, edo ez dakit, igual gehiago lotzen da beste edo emakume klase dun bat, edo igual beste gari baten gehiago lotu da beste zerbaitekin, nik uste dut kontzeptu hau aldatu iten diala, eta gaur egun senyora hitzak kalian nahi dagoela esan hori. Gero ere, askotan gertatu izan da, gaur egun agian ez hainbeste, baina pixka bat duela hamarkada batzutako bertso saio bateko argazki bat ikusten dezu dagoela, senyores, beteta, dia senyoro pila bat, ez? Eta nik uste, nahi gustatu ziteiten asko, sariketa honen berri ukin nuenean aurreko urtean, esaten nola, ze ondo erabakia, nik senyoro hitza asko erabiltzen dut. Eta da hori pixka bat kontrapuntua, ez? Ematea, bai. Eta, gai honi pixka bat tiraka, bertsolaritzan oroar ari da ematen aldaketa bat, azken urtetan ari zarete emakumeak plaza hartzen, ari zarete plaza zuen ganatzen. Lehen agian, estitxu barozen agatek, Maial Lujamio, Amaia Agirre eta belaunaldi pixka bat helduagoak diren emakume bertsolariak, agian moldatu egiten ziren gehiago plazara edo plazan aurkitzen zuten egoerara. Orain, feminismoak zeharkatzen ditu gaiak, zeharkatzen ditu saioak, publikoa bera, zuk esan dezun bezala. Zuek horrela sentitzen duzue barrutik ikusita edo? Bai. Eta gero batzutan hor kontra esan bat bai, gugabit sortzen saio mota asko feminismotik eta askotan emakumeentzat bakarrik edo emakume eta ertzeko beste identitate batzuntzat, ez? Eta orduan gabit sortzen saio mota horrek, eta ni batzutan dako zentzazioa jonia, gizonekin ez do kantaiten kasi. Esan nahi dutena da, bagabitzela guretzat plazatuk sortzen, baina aldi berian plaza hegemonikoak bere bidea jarraitzen dago, eta hor guretzat ez da leku berri bat sortzen, derrepente dauz bi zirkuito oso desberdin, eta ez dut esaten ez da binik elkarrera egiten, azkenian plaza hegemoniko horretan badoiaz gai batzuk
sartzen eta presentzia bat hartzen, baina, bueno, nolabait guk gure mundu, guk nahiko genuke moduko bertso mundu bat sortzen du, baina aldi berian bestian begura du eragin, eta orduan hor batzutan sortzen da, tensio bat, zenbateraino joango gara gure bolara guztiz, zenbat indarrezkeini gure espazio horrek sortziari eta zenbat eraldatziari ja badauzen horrek, eta, bueno, Bai. ez dakit erantzun dut. Bai, eta egia da, ikusten dira asko, geroz eta, ez da kasualitatea bezalako bertso saioak, senyora sariketa bezalakoak, herrietan, mugimendu feministak antolatuta, edo ez, saioak oso helburu batekin daudenak, eta baina gero, betiko txapelketak, betiko saioak, eta agian hor falta da pixka bat. Eta horregatik sortu dezue, adibidez, senyora bezalako sariketa independente bat edo pixkat paraleloa, hori da arrazoia? Plaza ematea edo besterik gabe egongo da publikoa hori eskatzen duena ere, ez da? Bai, badau. Nik uste gainera dola publiko bat bereziki horrelako saiotara asko joaten dena, eta igual beste saio mota batzutara ez. Eta nik uste dut, senyora sariketa eta olako hori, zuk esan duzuna ez da kasualitatea edo boio bertso saioak bai dauz, eta olako saioek sortzen da hoila publiko, jende bat bestela ez litzatekena bertsozale izango bertsolaritzara hurbiltzea. Eta bueno, hori positiboa da. Eta horregatik sortzen du sariketa hau, eta aldi berian bai, olako sariketa baten aukeria dauelako beste gai batzuk probaiteko, beste tono batetik. Igual gai batzuk txapelketa normal baten serio, homosexualak zarete, eta pum, egiten daudela, igual, dramon, eta bueno, igual senyora sariketan ez, igual humoria egiten da horri buruz, eta bueno, probaiteko bai, gai berrixak, baina baita gai batzuri beste ikuspegi batetik, nola bestu edo. Ze ondo. Eta aurtengo karteletan, niri kuriosoa gintzait, nik ikusi dut pixka bat arrazoia zein den, baina nire gainontzeko jakitea ze. Bueno, ez badakizue, aurtengo karteletan ikusi ahal izan dugun bezala, gaur kaleratu dituzte, esan bezala, kate horratza da ediziontako irudia. Oda, kate horratz bat da simboloa edo. Zergatik aukeratu duzue kate horratza? Bai, badalako objektu bat senyora mota desberdinak representaien dauena, hori ez, kate horratzu eta egon leike, senyora zar baten, ez dakit, brotxe baten, edo egon leike emakume punki baten txapan, edo, bueno, egon leike gauza desberdinetan. Gero gazteleraz imperdible dako izena, eta imperdible da ez dana galtzen, eta orduan hortik bebako bere jokoa ez gara galduko horretatik, eta, bueno, pixkat, hola. Ez dakit, hau ere kaina artean sortuztako ideia baden, baina 6 kainak hartzen, benetan, ze ona, bai. Nik ikusi dut kartelet, esan dut, kate horratzat, esaten nun ez dakit, igual lotura, katea, ez dakit, nien egon nire ja, eta irakurri dezergatik zen, zentzua dauka eta liberean esatezu kate horratz bat, bertso saio baten irudia, ze kuriosoa. Eta, bueno, zuek hasi zarete dagoeneko berotzen, eta asteburuan egin dezue bertso azkaria. Kanpotik ikusita, komentatu dut jendearekin, eta ematen du, ez dakit orokorrean bertso saioen edo txapelketan aurretik ohikoa den juntatzea edo ez, baina, bueno, badirudi energia hartzeko momentu bat bezala dela, ez dakit erretiro bat bezala edo, zuen asmoa zintzan bertso bazkari hau egitearekin? Bai, igual, zerbait jetea, pixkat barrura begirako zerbait jetea, gero ja sariketa zerbait masiboa da, edo jende gehiago etorriko da zerbait zabalagoa da, eta bertso bazkari hau zen, bueno, gonbidatu du baitiak antolakuntzan egon ez dan jentia, baina gehiago zerbait txikina, gertukoa, etxekoa. Gero bertso otorduak oso lotuta dauz maskulinidadeakin, edo gaur egun arte egon dia, eta, bueno, olako plazak hartzia elkartu mai baten bueltan, trago batzukin, bertso batzuk entzun, bueno, hortarako bageukan gogoa. Eta oingoz, gura du danain, gura du sariketatik, gura du saioak otorduakin, ez dakit.
berez, ideia pila batako, baina gero etxen du, apurra minimizauta bengengu, bazkari bat bakarrik, eta gero, sariketa bat, eta hola gura urtera. Oida, poliki. Iritxikoa, senyora jaialdia, eta hartako dezute azkenean. Eta leheno pixka bat aipatu degunaren arira, edo zuk esandakoaren arira ez, igual, badaudela espazioak nun nahi eta bilatzen dituzuen giro konkretu batzuk eta azken urteetan nabaria dia bertsolaritza eta feminismoa harreman hor boterea eta eztabaida eta hausnarketa horiek aipatu dugu Xo Alberdiren kontrako estarritik eta, beste lan daude. Asko ezagutzen ez direnak eta esaten dituztenak gauza oso interesgarriak, estitxuarezenak kriston lanpia dauzka. Estitxuk ez. Ez zaitu etortzen izena. Baina, gero eta gehiago direla. Baina baita ere zuen, edo emakume bertsolarien arteko elkartasuna, ez? Ikusten da, izan inorrik ere antolatzen dituen bertso jaialditan, eta ikusten da kriston elkartasuna kanpotik behintzat. Zer da, besterik gabe emakume gehalako, norbaiten aurka guk elkartu behar dugulako, edo benetan sentitzen duzue behar hori. Gure espazioa da, eta guk ere nahi dugu elkartu. Bai, nik uste badauela benetako behar bat. Eta gero, batez gure aurreko belaunaldiak denbora pila bat indaue gizon artean kantuan resistentzia horretan eta oin derrepente etortia gazte belaunaldi bat feminismotik oso indartxoa eta sare bat gauzak beste modu baten itzen damena nik uste dut bai batu gauela danok, bai gure aurretik plazan neusenak, bai oin gatozen asko, ez gatozenak bakarrik bertso mundu horretan integratzeko gogoz, ez gatoz hori aldatzera. Eta hor da, nik uste dut hor bai sortu dela olako energia bat, olako gauzak aldatzeko gogo bat, hori, gainera modu ezberdinetan, batzuk igual liburu teorikoak idazten daue, beste batzuk saioak sortzen dauz, ez da hain batzuk bat gauza atera, dano gauza apur bat, dano egiten du teoria pixkat saioak sortu, gero saio normaletan gauz, baina gure saiotan bai. Nik uste dut, baina badago hor indar bat, eta igual aipagarria da alduntze bertso eskola, hau da, igual jendeak ez daki. Azaldu. Hau da bertso eskola bat, bertsozale elkartetik, sustatu zan ideia, eta da, hilean behin bertso munduko emakumeak elkartzeko bertso eskola. Orduan, hilabetean behin elkartzen gara, eta bertzotan egin du, basikamente. Baina, eta gero igual bazkaltzera geratzen gara, eta senyora sariketa behapur bat bazkari horreitxan sortu zan kaina tartean. Eta, hori igual aipagarria ez sortzen dela, hilabeteroko espazio bat elkartu alizateko eta espazio horretan sortzen da laguntasunetik ideia eta proposamen artistiko pila bat, artistiko, teoriko, eta pila bat dabitzela sortzen da dana, hori, elkartasun horretatik eta gauzak eraldatzeko gogotik. Zuk esan dezu ez, garrantzitsua emakume eta gazte. Ze gaztetasunak ere badaka bertsolaritzan zer egin, zer esan, eta batez ere orain arteko moldeak pixka bat apurtuz, ez? Zuen artean prozesu honetaz gertatzen ari den guztiaz, egiten ari zareten, ez den, guztiaz hitz egiten dezue, edo hausnartu bai, eta denbora eskaintzen dizute, eta gero naturaltasun osoz joaten dateratzen. Ze kuriosoa da, aldaera edo aldaketa guzti hori kasualitatez ematea, ezakit ala den, baina niri ez zait errealegia iruditzen, badago lako lanketa bat, atzetik ez? Bai, badau lanketa bat. Gero egitxe da, lanketa hori ez dela igual, gauzatzuk bai indu elkarrekin, baina gero nik ustot bertso munduan gauzen dano garela feministak eta gero bakoitzak lantzen dauela, igual ni bertso munduan feminista naiz, baina hortik kanpo militak indu talde feminista baten, eta beste, kasi danek badakoila hortik kanpo loturaren bat feminismoakien, igual ez da militantziatik beti, igual da lan akademikoa da bielaien feminismoari buruz, edo irakurtzeko interes bat, edo badau hori bertzotatik kanpo be
bertsolari feminista bakoitzak bere lanketak badako. Orduan, ez dut uste, igual, teorikoki, elkarrekin landu dunik dana, bai bakoitza beraletik lantzen dagoenez gero, elkartzen gara, eta zaten du, eske ez duin berba ontaz lehena, baina dano gauza doz, eta, bueno, bai, bada bolako, ez dakit, sinergia bat edo, elkarren artean. Ze polita eta politena kanpotik ikusten ari dela, behintzat, pixkat bertsozaleagoak garenok edo, ikusten da, ez bakarrik, ja, pues, zuk esan dezuna, ez, bi mundu edo bi bilbide pixka bat paraleloa idiela sortzen, baina, bueno, gero nasketak ere gertatzen dira, txapelketa nagusitan edo, geroz eta gai gehiago ikusten dira, bertsolari emakume edo beste identitatez hain orain artekoak agertzen dira, beraz, polita da, kanpotik ikustea. Eta ez dakit, zuk zerbait gehiago esan nahi badiguzu, sariketaren inguruan, bertsolaritzaren inguruan. Igual, nahi dut aipatu lehiaren kontua. Bai. Badalako kontraesan asko sortzen dozkun gai bat, ze alde batetik nahi geben, bueno, ez, baina, saio feministak sortuta dauz, mota ezberdinetako, baina esaten geben gaproauku leia feministat sortzen, sortzera leia feministat, eta gero askotan gure artean beberroetan, baina posible da leia bat feministia izatea, ze leian, hori ez, beti dau, bat bestian gainetik jarteko komponente hori beti dau hor. Eta, bueno, horrek bastante zalantza sortzen dozkula, gainera badu jentia esan dozkuna, ez nik ez dugura kantau, ze leian, ez dut, ez dakot lehiakin harreman ona, eta bueno, horrek bai sortzen dozku bastante buru uste, eta bueno, esan geben, bueno, akaboten danean senyora sariketa hau, hausen hartuko horri buruz, eta hori baina bai, alde batetik, hori, kontraesan pila badako, baina ez talde batetik probaiteko gogoa bai, eta uste du gure arteko lehiak badako, ila zerbait interesantia, igual ez dakitxe. Naiz da lehiatzen egon ni berdin postuko naiz, nire ondoko bat, finalera pasaien badatan ez. Eta bueno, hor gabitz, igual hori nahi noen aipatu ze, bada azken aldixan buruan darabilgun gai bat, eta... Bai, normala da, azkenean gero ere, ematen du bertsolaritzan ere askotan, Euskal Herriko txapelketa nagusia, eta direla txapelketa garrantzitsuak edo, baina gaztetxeetan egiten dienak, ez dakit, igual gazteago entzate egiten dienak, eskolartekoak, eta denak dira txapelketak, modu batean edo bestean, eta bertsolaritza errotzen da lehiaketan. Gero badaude plazak, badaude bertsafariak, eta bueno, horrek egiten du berezi ere, bertsolaritza. Baina, sariketa hauetan jendeak ere lehiatu egiten du, eta puntuatu egiten dira, eta bada hor lehia bat. Eta kuriosia egiten zait zuek ere eukitzea, bueno, ez, kuriosa ez, nahi zinez jarri pentsatzen, zuek ere eukitzea buruan, ez, lehiakortasunaren inguruko eztabaida, agian orain arte ez detelako inorrentzun esaten, pues bertsolaritza eta lehia lotuta daude, ezakize, baina ikusi puntu feministatik egitea, haizu, hausnarketa hori egin bukatu eta etorriko zate kontatzea, ze hausnartu ez zuten, zer iruditzen zaizuen, eta mila esker, gaurkoan etortzeagatik, ondo pasa sariketan, gozatu, eta, bueno, entzulek, oraindik ez badezute hartu sarrerarik, hartu, irubebikoitza bertxosarrerak.eus webunean, dituzue eskuragarri, Endaian 14ean, Laudion 21ean, eta finala lehitzen izango da ekainaren 4ean, ezta? Hortxe dituzue kartelak beraien webunean ez barkatu sare sozialetan, ikusi nahi badituzue, mila esker, Maider gure gana etortzeagatik, eta hartuko dut artetxoren bat, hausnarketa horiek gurekin konpartitzeko. Mila esker. Maider Arregi Markuleta agurtuta guk aurrera egin behar dugu kantu bat, eta Laster telesaien kulturaren inguruan ere aritu behar dugu crossover jaialdiko antolatzaileekin gelitu hor, nahi zirratian zarete bigarren kafean. You walk up on the raised edge, hands out for balance, slipping you almost grab mine, but you find your feet. And I never wanted so much someone to fall
it's just been a weekend. But in my mind we summer in France with our genius daughters now. And you teach me to play the piano. You call, I'll be there. What's more, I'm scared of the phone. Don't ring it, please no. That I'm just trying to find some way to keep me in your mind. And later on, everyone will say it was cool. She had Billie Eilish style. Moving to Berlin for a little while, trying to find something to hold on to. Never texts me nothing, but she wants to tell me she's not that hard to find. And message me if you change your mind, darling, I'll keep fine. And message me if you change your mind, darling, I'll keep fine. Everyone will say it was cool. Hementxe Good Will Hunting Black Country New Road talde edo proiektuaren kantu honekin hurbiltzen ari gara arratsaleko 5:00 esan da bezala oraindik telesaien kultura, telesaien inguruko proposamenak eta etorkizuna iragarri zuten ikusentzunezkoen inguruan arituko gara. Zue guztiokin beraz geratu ere segituan gara hementxe bueltan. Gelditu makinak. Batzuetan gertatzen da ordurarte hain erabilgarria egin zaizun zera hori esku artean hartu eta esaten duzula. Orain zer egingo dut honekin? Kortxoarekin gertatzen da, zer edukiontzitara bota?
Ze erabilera emango diot jada iragazgaitza ez den xirari? Zer egin birtziklatzen zailak diren balio altuko materialekin? Azken gai honen gainean egon badaude ikerketak eta hori esetaz jardungo gara Alaitz Rekondo Zidetek taldeko ikerlariarekin. Eta materialetatik elementuetara, izena justiziarik egiten ez dien elementuak izango ditugu hizketa gai. Hain zuzen ere, hain ohikoak diren lur arraroez eta euren eraginaz hitz egingo dugu Ainhoa Alonso, geologo eta irakaslearekin. Bestalde, gurean izango dugu Pilulen atalera periodikoki etortzen den arren, taula periodikoan kokatzen asmatuko ez genukeen zinegilea, Ainhoa Gutierrez del Pozo eta zinegomendioaren txanda da. Astera doa kobaltoaren zenbaki atomikoa duen gelditu makinak atala. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. Mila 1926an Roy Orbison jaio zen Vernonen, Texasen, rockabilly, rock and roll eta pop interpretea eta kompositorea. 56. urtean egin zituen lehen grabazioak Sun Recordsentzat eta Only the Lonely, Running Scared, Crying edota Pretty Woman ospetsu hau edo honen egilea izan zen Roy Orbison. 80ko hamarkadan The Traveling Wilburys taldeko kide izan zen, Bob Dylan, George Harrison, Tom Petty eta Jeff Lynnekin batera, bino abentura hura 88an bukatu zen Roy Orbisonek 52 urte zitula bihotzekoa izan ondotik. Kompositore eta interprete gisa Roy Orbison garai guztitako herri musikaren historiako handi hoietako bat izan zen. Erran bezala 88an zendu zen, bino gaurko egunekoa zen, apirilaren 23koa. Come with me, baby, we might tonight. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Pretty woman. Keep calm and bigarren kafea. Bai, astelenak oso telesail zaleak izaten dira, edo oso telesail zentristak izaten dira orokorrean bigarren kafean, Idoia Davila Uzkudun izaten dugulako gurekin, hainbat proposamen egiteko, eta laizzer etorriko da, baina noski, telesailen inguruan azken egunetan munduko erdigunere izan da crossover jaialdia, eta aurreko ostegunean Ilenia Benitorekin aritu bagina zientzia eta fikzioaren artean eman diren lotura, zubi eta harreman horiek aztertzen. Gaur crossover jaialdiari alako pistadizo orokorra, goiti berakoa eta zeharkako ere, eman egenion eta horrexegatik gonbidatu dugu bigarren kafera gure hurrengo gonbidatua. Uste dut oraindik arrakastaren ajearekin dabiltzala eta gauzak ondo egindako pozarekin crossover jaialdiaren antolatzaileak eta euren artean gurean esan da bezala hurrengo gonbidatua. Patxi Presa, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon baita zuere. Bueno, ez dakit ajerik badagoen, baina gauzak ondo xamar atera direla eta saretan buelta bat ematerik besterik ez dago ikusteko jendea pozik geratu dela oso edizionekin, ez dakit zein den balorazioa, zein den zuen sentsazioa, bueno, bukatu eta ordu gutxi hauetara.
Bai, bueno, egia esan sensazio oso onak izan dira. Pandemiak asko baldintzatu zituen pasako edizioak, gizuen aforo murrizketak eta bar, eta, edizio honetan helburu nagusia edo nagusienetako bat zan, sensazio onak dioan bezala berrezkuratzea eta publikoarekin, gonbidatuekin, eta azken finean zalantzak geneukan edo zalantzen daude jendea jarduera presentzialetara itzuliko oteen ala ez. Eta egia esan, gutxienez jaialdian horrela izan da, ekitaldi batzuetan aretoak gainezka egon dira, eta esango nuke nolabait ikusleak programazio babestu dutela. 14 jarduera izan ditugu, 40 gonbidatu, eta oso pozik gaude edizio honekin. Crossover jaialdia aurkeztu zenean, holaxe aurkeztu zen bere garaian ere ez, telesaien kulturari eskinitako jaialdia. Eta esan daiteke Patxi, telesaien kultura kontzeptu zabala dela, eta kontzeptu hori bezain zabala ere badela crossover jaialdia ez, helduleku askotatik hurbiltzen zaretela telesaien kultura horri. Bai, jaialdian aurkitzak ezue nola ez estrenaldiak, proiekzioak eta bar, baina nik azpimarratuko dituzke solazaldiak mainguruak. Zuk diozun bezala, analizi kritikoi, ez? Gure, igual jaialderen gakoa izango leike hori telesaien fenomenoaren analizi kritikoa, ez? Adituak, eremu desberdinetako adituak mai gainean jarri, eta telesaie buruz hitz egiten, ez? Hori da, diodan bezala, jaialdiaren gakoa. Astelenean abidatu zineten crossover jaialdi honekin eta lehenengo proposamenura kontatutako telesaia. Bota Juan, vamos Juan, venga Juan. Historian murgildu zarete, telesaiaren sortze prozesuan. Gertu geratzen zezkigun bi pertsonekin gainera, Diego San Jose eta Victor García Leonekin. Eta hortik hasi zen dagoeneko arrakasta, bai parte hartzaileari dagokionez eta baita lehen ekitaldi horrek utzitako hau zaporari dagokionez Patxi, jaialdia olatu aparrean abiatu zen. Bai, ia da, ziginen Tabakalerako okasionetan zuke epatzezun ekitaldian Tabakalerako bideo programarekin kolaborazio batean, eta kontatutako telesaia izeneko ekitaldi batekin, eta Diego San Jose eta Victor García León parte hartzaileak izan ziren, Bota Juan, venga Juan, okeraz, Bota Juan, venga Juan, vamos Juan, okeraz. Eta telesaiaren sortze prozesuari buruz hitz egiten, eta oso divertigarria izan zen, eta Diego San Jose irundarra oso erabat brillante. Eta astelenean El Inmortal estrenatuko genuen primizian, Movistar Plus koizpen bat, eta drama kriminal bat, gaina Cannes series jaialdian, alde ofizialean parte hartu du, eta zeriko talde artistiko kide batzuk gurekin izan ziren, eta hauen artean, Jon Kortajarena, Mariola Kubelz, kazetaria, Domingo Corral, eta kasko honetan Jon Kortajarena izan zen, nola ez, eguneko izarra, ez, bai. Dudari gabe, bai. Kuriosoa da, zezuekin, crossover jaialiarekin harremanetan bada lankidetzan, ez, batetik Tabakalera kultura garaikidearen nazioarteko zentroa, Donostia turismoa, baina baita bideo serie proiektuak garatzeko programa hori, baduzue olako lotura estu, ez, hirian gertatzen diren beste jaialdi eta ekitaldiekin, baina honek ia zinemaldiaren moduan, dagoeneko bere izar nabarmenak ere baditu, eta egunero gertatu dira horrelakoak, ez, atentzio berezia deitzen duten pertsonak eta, aktore, sortzaile edo bestelakoak izan dituzuela, ez da?
Bai, bueno, bideo laborategiarekin edo programarekin erlazio estua izan da. Bueno, batez ere aurten, ez, hasieran aipatu bezala bideo programa ez dakit hain dela 3 urte martxan jarri zuten, eta pasako bi edizioak oso bereziak izan dienez, ez du aukera berezirik beraiekin lan egiteko, baina aurten bai, eta nik uste hemendik aurrera erlazioa estuagoa izango dela. Dakizuenez, sede nagusiak dira alde batetikan Koldo Mitxelena, nola ez, hau Foru Aldundiak antolatzeu jaialdea, baina proiekziotarako behar dugu Tabakalerako zine aretoa, beraz Tabakalerarekin oso erlazio estua, eta gero aipatuko nuke zinemaldia, Donostiako zinemaldia ateak irekitzeko erabat beharrezkoa da, eta oso laguna geha, eta gure harremana oso estua, bai. Entzule batek idatzi digu, ara hori guztia gertatu da, eta ni naiz konturatu. Bueno, beste baterako adibiliz, ez da izango crossoverrek ez duela, nahiko sustapen lan egin, eta nahiko tokitara iritsi, baina, bai, aste artean bertan, David Simonen, izorratu dadile ikusle ertaina, crossover estreinaldi bertan Guillaume Cityren inguruan aritu zinaten, eta bertan, David Trueba, Paloma Rando, Isabel Vázquez, hemen ere, aste artea esango Juri berketu. Gure entzulea ez dela hartu, hau guztia gertatu dela, baina David Simon berak badakila, eta Twitterren jarri zuela zerbait, hori ere jakin. Bai, egia da, Twitter bat jarri zen, esanez, ez dakit, Donostia, San Sebastian in Baltimore, alako zerbait, Letu zionez, David in San Sebastian, olako zerbait, Juri? Noski, bai, norbaite jarri zen bidea, badirudi bihar David Simon Donostian egongo dela, eta David Simonek erantzun zen, tira, Donostia Baltimoreen balin badago, bai, baina crossoverkoak oso azkarrek izan ziren, eta amua botazioten, eta gonbidapena botazioten Twitter bidez. Bai, arrazoi duzu, ez dakit erantzuna izango dugunala ez, baina, igual, zinemaldiarekin laguntzaz, auskalo, ez. Elkarlan gurutzatu horietako bat, ez da? Batek daki, ez? Gutxenez, zuk diozun bezala, anzuelo bota dugu, baina, ni oso The Wire zalea naiz, eta, irrikitan nengoan, We Own This City ikusteko, ez? Estrenatu genuen, lehenengo episodioa, eta, Paloma Rando eta David Trueba adituak dira. David Simon Madrilera etorri zen behin, oin dela 4 edo 5 urte, eta David Trueba. David Simon esan genezake baina. David Simon, David Trueba izan zen bere aurkezlea okazio hortan, eta oso aditua, eta egia zen, aztertu genuen Simonen mundua, eta que se joda el espectador medio, interrogazioekin, helburua zan eztabaidan edo kolokan jartzea ia espectador medioi gaur egun nun dagoen edo nun geratuen. Eta, oso interesanta izan zen solasaldia. Bueno, David Simonen produkzio oso mainstream eta oso munduari buelta eman dioten horietatik, ez? Eta The Wire bezalako ereduetatik, beste planteamendu batzutara, ze asteazkenean jalgia di plazaran plataformak eta hizkuntza gutxituak izan zenituzten izpide. Bueno, ez dakit beste eredu batzuetara, baina behintzat ze eragin duen, ez? Horrelako mundu mailako industria ikusentzunezkoak gure bezalako hizkuntza gutxitu batean, eta hor ere, luxuzko 3 gonbidatu, Koldo Almandoz, Marian Fernandez eta Urtzi Urkizu, bata zinema zuzendaria, Marianen kasuan zinema ekoizle mundia ere, eta Urtzi Urkizu, nik uste telesail eta zineman ere ikaragarrizko aditu eta frikia ere, amodio guztiarekin, Urtzi laguna dugu, eta
kazetaria, eta frikiena patroi lanetan, ze Gaizki Izagirre ere izan zenuten hor moderatzaile lanetan, eta badakit oso ondorio interesgarriak izan zirela, guk ez genuen bertan izateko aukera izan, baina bertan egon direnek kontatu digute, benetan emankorra izan zela, ze askotan horrelako gerta daiteke ez, bai, osnarketak, ez benetan oso interesgarria egon zela, eta bat zegoela nondik du horri ez da. Pasako dizkizu eta apunteak, ze niek apunteak hartu nituen, eta, abia puntua zan, ala nola plataformen eta hizkun gutxituen arteko harremana eta plataformen eragina eta testu inguru hortan nun gatzen diren hizkuntz gutxituak oain gainera, dakizunez, asuntoa mai gainean dago, ikusentzunezko plataformen eukiera eguneko 6 euskeraz galegoz edo katalanez izan behar. Urkizuk aipatuzun gaina dirudienez legea aurrera dijoala eta oso eztabaida edo oso solasaldi polita eta emankorra eta ez diote txantzetan apunteak hartu nituen eta Koldo Almandoz oso gauz oso interesanteak. Aizu, gero saio amaituta, imeia botako dizugu eta apunte horiek eskatuko dizkizugu, Patxiz? Arazo gabe, por supuesto. Benetan interesgarria deritzugu. Bueno, ostegunean aipatu dugu Ilenia Benitorekin aritu ginela, zientzia eta fikzioa zientzia serietan solasaldi horren aurretik, eta kontatu zigun pixkat, nondik bideratu nahi zuen, nondik ziezaiokeen solasaldiari, jakinda, Aitzol Garzia Etxarri, Eduardo Sáenz de Cabezón eta Jose Luis Crespo bezalako 3 aditu izango zituela mailean, eta saiatuko zela, ez, guztia bideratzen, guztia, publiko orokorrari eta telesailzaleari hurbiltzen, eta esango nuke lortu zuela, edo hori kontatu digute, Patxi. Bai, jendez beteta zegoen ekitaldia, eta oso jende gaztea etorri zen, eta, guretzat sorpresa pixka bat izan zen, baina gero, Jose Luis Crespo kriston youtuber da, Quantum Fracture kanal divulgatibo bat dauka, eta oso tipo, berezia, eta eta gero, Eduardo Sáenz de Cabezón matematikaria den, matematikari bat dela eta Orbitalaika programako aurkezlea. Gero DIPC-ko Aitzol Garzia Etxarri, eta oso polita, mai gainean jarri zen Black Mirror, edo Big Bang Theory, Breaking Bad, metanfetamina eta oso interesgarria. Eta Ileniaren lana azpimarratzekoa, beti bezala. Aizu, ostegunetik ostiralera salto egiten badugu, hemen proposamen ugari agertzen dira, baina kaso, nabarmendu behar dugu, etxekoa delako, bigarren kafeko aurkezlere badelako Maitena Salinas, eta hor xaritu zelako Letizia Dolera eta Manuel Burkerekin Covent Gardenen gertatutako ura izan da, uste dut, oraindik saretan zer esan ematen ari den, eta denok txunditu zintuzten bilera, eksperimentu, ekitaldi berezi eta xelebre bat. Kasu honetan berreskuratu genuen formato bat zan, ez? Lehen 2 ediziotan ja afari solazalde hauek antolatu genitun, gero, tamalez eta pandemiaren eraginez bertan beha, eta berreskuratu dugu formato hau, eta kasu honetan bida perfekta Teresaiaren 2 sortzaile hauek. Hasiera batean, ez da baidaren ideia nagusia zen, ia telesaiak gaur egun artista polivalenteak edo desberdinetako artista eta profesionalentzat esparru interesgarriena den, baina behin hasita denetarik ez jendez beteta zegoen ekitaldia eta Letizia eta Burke aspaldiari dira elkarrekin lanean,
Eta, bueno, elkarrizketan nabaritu zen konplizitate hori, eta, bueno, 2 ordu baino gehiago egon ginen hauekin, eta jendea pozez, eta bai, suposatze dute zare sozialetan, ez dute astirik izan asko irakurtzeko, baina bueno, gauz bitziak bota zituzten, eta bueno, konversazioetan da, bai, arituko dira. Baina, hala eta guztiz, ostirala, afarizola saldia baino lehen, beste ekitaldi bat izan genuen, oso interesgarria, adikzioak eta drogak elementu narratibo bezala telesaietan. Eta gurekin ontzian Aitor Gabilondo eta Javier Giner gainera, dakizuenez, bueno, idatziu liburu bat, Jo Adikto, eta da, bueno, oso interesgarria bai. Hori horrela izan zen ostirala bai. Bertan izpide izan zen ituzten, Dopesick, Euphoria, Breaking Bad, eta bestelako telesaiak, hor pixka eta aipatu bezala ez, droga eta adikzioak, bueno, gida narratibo modura edo erabiltzen dituztenak, eta behin aipatzen hasita, The Palace-eren estreinalia ere, izan zen Koldo Michelenan, hor Lorenzo Mejinoren gidaritzapean, baina ondo baderitzu patxi, larun batera egingo dugu ja salto, eta larun batean, nahi baduzu hartuko ditugu bertako 4 ekitaldiak banan, baina zalantza badaukagu. Twin Peaks ala Expediente X, zeinek irabazi da hemen. Zalantza, zetrezek irabazle edo nere iritzia? Biak, baina zita biak. Esango nizueke irabazle Expediente X izan zen. Bai, Expediente X. Bai, tamales. Horrek itxan nahi du, patxi, Twin Peaks zalea. Bai, nik justo, bakizuen formatoa nolakoa den, bitalde borrokan ari, talde bakoitzean 2 kritikari, eta, bueno, defendatu behar telesai. Ezagutzen ez duenan Zer, barkatu? Ezagutzen ez duenarentzat serien guda egiten dute crossoverren, badira 2 telesail zale asko eta defendatzeko argudio asko ematen dituztenak, eta hor ejerzito bat alde banatan, ejerzito berbanak. Horrela da gainera, 2 kritiko bando bakoitzean, eta bakoitzak serie bat defendatzen du. Eta diodan bezala boto batengatik X Expedientea irabazi zuen boto batengatik. Boto bakarra. Ez dakit, gaina gure aurkezlea den Maitena, jaialdiaren aurkezlea hor bere parte izan zuen. Eta ez, ni asko urtzai Expediente X, baina Gaizka Izagirrerekin komentatzen, Twin Peaks telesaik gabe, ez crossover jaialdea ez duela existitzen. Horrekin ez dakat dudarik, Twin Peaks, en fin, oso telesail berezia da, eta telesaien fenomenoen historian, en fin, zer esan, ez. Hau izan zen, edo zen kasutan, serien guda jaialdearen bukaera, eta goizean oso tarte polita izan genuen pantalla txiki umore handi izeneko ekitaldi bat, nun parte hartzeiak zian Amankai Gaztain eta Mikel Pagadi, eta gero leire Rogeriak moderatu zen. Moderatu zen. Eta solasaldia oso bitzia, Amankai adibidez umorearen maskulinizazioaz ari ziren, emakumeen presentzia eskaza, eta Mikel Pagadi kerxa, fikzioen inbertzio faltari buruz hitz egin zuen, eta oso divertigarria. Eta gero, atzaldean Traveling Series Live izeneko beste ekitaldi bat, Lorenzo Mejino, bai, eta
bueno, bidai bat proposatzen zen Gipuzkoan barrena, ez hainbat telesail filmatu dirien lekuetan ikusiz, Game of Thrones, El Internado, Patria eta beste asko. Eta gonbidatu bitzi esan genuen Julian Jantzi, bidaiari eta enduretzai, eta, bueno, bai oso divertigarria. Orokorrean larun bata da, guk deitzen duguna fan zone, ez? Espazio ludiko bat, eta ikuste zuenez proposamenak telesaiekiko zaletazuna, jarraipena, serie gustukoenak, eta bar. Aizue, norbait oraindik baldin badabilor, hortengo crossoverra gozatzeko aukerarik izan ez dut, sufritu pixka bat, eta datorren urteko edizio arte itxoita besterik etzaizue egokituko. Orain, antolatzaileei patxi, atxeden pixka tartzea behintzat, valorazioak egin duzu neurri baten hemen, baina bestelako valorazioak ere egin beharko dira, txostenak eta danakoak, baina poliki buruan ere izango dituzue. Ideiak eta, ez dakit, David Simon ikusiko dugun, datorren urteko crossoverren, baina ideiak ezizizue faltako buruan. Ez. Nik uste jaialdia bere espazioa topatzen ari dela, eta, bueno, estatuan jaialdi batzuk daude, baina guk gure espazioa topatzen ari gara, eta gure asmoa da dakagun formatua azten eta sendotzen, eta lehen aipatuan bezala gure berezitasuna analisi kritikoa dela, eta mainguruak eta solazaldiak. Saiatuko gea David Simon ekarri, nola ez, baina solazaldiak hoi da zutabea ez. Patxi Presa, zorionak crossover jaialdiaren edizio berezionengatik eta arrakastatxonengatik, datorren asteartean Maitena Salinas gurean izango du, eta seguro oraindik ere bota nahiko duela gertatutakoaren kontakizunentxo bat, eta jarraituko du gertutik jarraitzen telesaien kulturaren inguruko jaialdi zoragarrio. Mi esker zuen arretagatik. Izan ondo, aio. Denbora galduna. Baina guk telesaien inguruan hitz egiten jarraitu behar dugu, ez zazue pentsa. Aitzetara itxasargi lagunen bidalita egarriz. Idoia Davila Uzkudun, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo altzea? Bai, bueno, esan beharko. Bueno. Astelena da eta ondo inoiz ez. Baina ni oker ez panaiz, larun batan lan egin zenun, orduan, horrek astelena ziten du, lehundu edo gogortu? Lehundu igual, bai. Lehundu ez, pixkat dinamika hor, gora geran. Ondo bilatuko ditugu lanak larun bater orduan. Zerezarekin urtzera noa. Niretzat gogorragoak dira astearteak. Bai. Guztiz ados. Ba, ekizu zergatik. Ezaket. Idoia asteartetan ez delako etortzen. Oh, que pelota. Zebolita. Bi modu mundua ulertzeko. Horrelako esaldi baten aurrean, Amaia Resendegi luzek dio... Oh, zebolita. Eta Idoia Davila Uzkudunek dio... Oh, que pelota. Asteartea eta astrenaren arteko gorroto eztabaida horren inguruan Popatik bandek badu hitz bat orain gogoan ez dudana, baina aurreko ostiralean Tabakaleran ikusteko aukera izan nuen, Xavier Kerube eta Ingiru Maior eta Ekaitz Goikotxeak osatzen duten iruko musikal poetiko hori, ikaragarri ederra izan zen bertan pasatzena, Kutxa kluba bete zuten, eta oso goza politia gertatu ziren,
baina bereziki bazegoen esaldi bat, nik lehenengo zentzuten nuen kantua, astelena eta asteartearen joku hortan, oso politia zena, baina zuanago goratzen. Galdetuko diogu. Jarri diguzu eztia Espainetan, eta... Bueno, estreinaliak ikusten ni ostiralean, Idoia da Bilauzkudunek Itxatxita antzezlanaren estreino ikusi zuen larumatean. Bai. Jendetza bildu zen Astigarragako, ez da kulturetxean nola izan duen ez dut gogoratzen. espazioak, baina bai, bueno, antxe Astigarragan dagoen antzoki zoragarri horretan, eta ze giro, arrakasta edo... Nik uste jendeak disfrutatu zula, eta jendeak esatezun, bueno, ba igual gaia badela pixka bat horrela esplizitoa, ez, baina esatezun jendeak gomendatzen duela nera bentzako, ze naturaltasunez hitz egiten du sexuaz. Ze ona? Ni ere hon nintzen estreinaldi batean. Zinetan? Bueno, ez da estreinaldia. Ai, eske ez kultur konsumitzailea den bigarren kafea, Ez da estreinaldi bat, baina, bueno, oraindik biran ari dira, Belarri berokoak, torri ziren saiora, eta lezon egin genuen websaia edo dena bota film bat izango balitu bezala, dena jarraian, eta hori ikusten egon nintzen. Ai, ama! Ez detela orain arte aipatu? Eta nire maite dute izan liteke. Izan ziteken. Izan ziteken. Ja, ezin da. Ja, ezin du izan. Bueno, Itxatxita antzezlan honetan Xanti Korkostegi eta Maria Redondo dira protagonista zentralak, harreman sexual batean Itxatxita geratu diren bi gazte. Ainhoa Ayerbe eta Paul San Martin ere hortxe dira. Paul San Martin pianoan, zen musikal bada. Maria eta Xanti izan genituen, hemen bigarren kafean, Oiana Maritorenarekin ostegun batean, eta kontatu ziguten, zelako erronka zen ura. Eta, bueno, lan hontan Patxi Barko izan da zuzendari lanetan, Joli Paskualenarekin ere hortxe elkarlanean, eta Joli ere izango da, hemendik bi azetara bigarren kafean. Paul San Martinik disko berria dakar, eta galdetu beharko diogu disko aurkezten duenean antzerkian egindako lan honen inguruan, baina, bueno, martxa hartu du, Laizter Kainean Donostian izango da 4 egunez, baina, bueno, aipatuko dizkizuegu ostegunan Oiana Maritorenarekin, Itxatxita, ezoiko musikal honen ibilbide eta egin beharrekoa. Idoia da Bila ez da etorri Itxatxitari buruz hitz egitera, telesaien inguruan hitz egitera etorri zaigu, eta baita zinearen inguruan proposamen mordoa dakar, eta filmetatik hasita, euren artean lehenengoa, aretoetan ostiralean estreinatu zen Alkarraz, Carla Simonen bigarren film luzea. Bai, 2 hilabete luzez itxaron behar izan dugu. Bueno, 2 hilabete ez da asko, baina hype handia zegoen film honekin. Carla Simonek urrezko hartza eskuratu baitzuen, Alkarrazekin, otsailean. Bere bigarren lana da, lehenengoa gogoratuko duzu Estiu 1993. Eta, bueno, ura ere Oskarretan Espainia ordezkatzeko hautatu zuten. Bueno, udaratik oraindik ez da atera, lehenengo filmetik oraindik udara ez da bukatu, eta Alkarrazen kokatzen du Simonek bere kontakizuna. Kataluniako landa eremuko herri txiki batean. Bertan, urterolez, Sole familia elkartuko da Mertxikondo saiaren uzta lanak egiteko. 80 urtez lur bera lantzen aritu da familia, eta azken urtez elkartzen da familia osoa bertan. Kuriosa zait gaur bertan ikusi dut, egun batzuk baditu entrevista honek, baina Carla Simonen titular bat esan duena berarentzako Kataluniaraz grabatzea naturala dela, kultura bati buruz ari zarenean hizkuntza errespetatu egin behar dela, eta uste dut honek badura lotura azkenaldian aipatu ditu honen bat egoerekin, ez? Euskal zinema gintzan, euskal kulturari buruz beharrik gabe espainolez egindako filme eta zere aritu izan gara, eta Donostiako zinemaldian horrelako adibideatzuk ikusi genitun, esaterako gero arrakasta handia izan zuen Maixabel filmaren kasuan, nola Maria Jauregik eta Maixabelek euren artean espainolez hitz egiten zuten pelikulan, eta hori etzen errealitatean gertatzen, eta iruditzen zaite, pelikula honen arira entrevista hauetan irakurri dudan hau oso zentzuzkoa.
ez da batzutan gauzak azaltzeko beharraren dagoen, baina, bueno, Carla Simonek entrevistan alaxe aipatzen du eta interesgarria iruditu zait. Eta arago ere badoa Simon, Alkarraseko eskualdeko katalan berezia erabili duelako, bertan ez dutelako katalan estandarra egiten. Esan barronen bertako euskalkia, gaino ez euskalkia litzateke katalkia. Oso kataltikoa da horrelako pelikulatik ustea. Aipatu duzuzuk ez duela udagirotik atera bere zinema, estiurekin hori mantentzen duela, eta kolore paletan eta irudiaren tratamenduan ere badago antzekotasun bat, ez ikuste oso zuzendariaren zigilo ere badagoela hor estetikoki, ez? Bai, gainera udaran grabatu zuen, naturaltasun hori bilatu nahi izan zuen, eta pixkat mugatu zuen horrek grabaketa, udaran bakarrik grabatu izan zuelako, eta gaina pandemia garaian, eta 6 urte egon da guztira borrokan filma osatzeko. Nik aste honetan ikusiko dut. Bai, ala bai. Ikusiko duzu? Bai. Ikusi dut lorriz. Ez ikusi, baino segulako gogoa daukat ikusteko. Eta baitan hemen Tolosan ez, Tolosatik egiten dugu bigarren kafea, baina gertu Donostian adibidez zinemaretoetan dago, beraz. Izango nuke hiriburuetako zinema areto nagusienetan izango dela pelikula, ez? Eta ez dakit hemen nola botako duten, baina, Katalunian bota dute katalanez, baina azpidatziekin gazteleraz, eta horrekin pixkat polemika egon da. Jende asko uste duelako, nahikoa dela katalanez, eta norbaitek behar badu, edo, proiekzio bereziak egitea, baina azpidatziekin, eta ez estandarra izatea, hasieratik azpidatziekin. Azaldu dute bi bertsio egin dituztela. Berez 3 bertsio azpititulorik gabe, azpitituloak gaztelaniaz eta azpitituloak ingelesez. Espainia mailan zinemaretotatik banatzeko. Eta noski nola, azaldu duenaren arabera, kopia digital bitartez egin duten, Kataluniako zinema askok erabaki dute gaztelaniazko azpitituloak dituzen bertsioa aukeratzea. Baina egin dute zerrenda bat, Bila Webek egin du zerrenda bat, jakiteko zein aretoetan ez ikusi daitekeen azpititulori gabe. Uste dut gure entzulei azaldu beharrik ez dagoela, baina akaso norbaitek beste, akaso gure entzuleren batek ere pentsatuko du, baina zergatik azpititulori gabe, bestio inongo kalterik egiten, eta badiru dior, espainolfobia bat dagoela, ez? Eta akaso egon daiteke, eta egoteko arrazoi asko egon daitezke ere bai. Baina, konsumitzerak orduan, uste dut, gehienoi gertatzen zaigula, azpidatziak erakartzen duela asko begia. Eta akaso azpidatzirik gabe ulertzen ezaken zerbait, azpidatziekin konsumitzen amaitzen duzula, hor dagoelako azpidatzia, eta beste hizkuntza batzuekin begiara joten zaizun behar hortatik, behar ez denean ere gertatzen dela. Eta azkenean atzerreko film baten tratamendu bera ematen diozu. Frantsesez egongo balitu zela, edo alemanez, edo rusoz. Noen hortan pentsatu, baina hori ere badu. Behin pasaitzaidan gauza kurioso bat, Bilbon Santutxun euskera munduan dokumentala aurkezten ari nintzen, sola saldi, eta eskatu zuten bertan, auzoko errealitate ikusita, eta azpitituloekin, azpidatziekin izatea. Ez da egize pasazan, baina esportazioan teknikoki zerbait gaizki egin genuen, eta berta iristerakoan konturatu nintzen, azpidatziek tutela funtzionatzen. Eta orduan, azaldu behar izan hona aretoan, sentitzen du, baina hauta beste, eta ikuslegoaren gehiengoa euskal hiztuna zen. Baziren gutxi batzuk, erdadunak zirenak, batzuk joan ziren, besteak eratu ziren, baina grazia handia intzidan ikustea nola euskal hiztun batzuk esazuten, koño, behingoz, euskaz jagiteak balioko du zerbaiteako. Eta normalen diskriminazioa, kaso honetan, etzen diskriminazio bilatu bat izan, baina, tira, hola gertatu zen, normalen diskriminazioa beti izaten da beste aldera, ez izuntza gutxituak badu hori, eta, hango hartan, sentitu zuten, ostras, euskaldunak izateak gure alde, ez kontra ez. Eta uste dut filma hauek azpideatzerik gabe ikusteak, albidetzen duela benetan filmak behar bezala konsumitzea, eta are gehiago ez, katalunieraren tratamendu berezi hortatik, eta eskualdeko izkeratik, eta belarria pixkat tenkatzea ez bestela. Bueno,
Hortxe daukagu lehen proposamena, Alkarraz, ez dakit hor zerbait utzi dugun aipatzeko, igual bai Idoia. Edo aurrera ingo dugu. Horrekin lotuta, azpidatzekin lotuta, erabaki duela Carla Simonek doblatzea filma distribuziorako beharrezkoa zelako, alik eta jendegienak ikusi alizateko, berak azkenean nahi duena nekazari hori komendu eta jendeak behaien historioa ezagutzea. Ondo da, hortxe lehenengo proposamena, Alkarraz aretoetan, Carla Simonen, Idoiak aipatu duen bezala, ez? Entzute handia izan duen, eta azken, sari horren ostean, jende asko kurrezko hartzaren aitzaki horretan ere ikusi nahiko duen, pelikula lehenengo proposamena, baina aretoetan, ostiral honetan estrenatuko da, Onoda, Arthur Harari frantziarraren filma, eta honek ere Cannesen, ez da nola esan pluralean, Cannes-en. Pluralean ere bai, Cannen. Bai, ez esango nuke. Ze plural da zelitxi. Ni bakarri nahaztu bezamen. Cannen saria jasotako pelikula dugu, Onoda datorren ostiralean estrenatuko dena, ez da? Uncertain Regard saiean estrenatu zen, Arthur Harariren film hau, bera frantziara da, baina Japonian girotutako filma egin du. 1954 da, eta Japonia gerra galtzear dago, bigarren mundu gerra. Hiro Onoda gaztea Filipinetako irla batera bidaltzen dute, estatu batuarren lehorreratzea, baina pixka baldenago. Estatu batuarrak iristen direnean, sekulako sarraski egiten dute, baina Onoda eta beste soldadu gutxi batzuk oianera alde egiten dute, eta gerrilla bat osatzen dute. Eta hilabete luze zegongo dira estatu batuarrak hiltzen eta irlako biztanleak ikaratzen. Beraie izan dietelako irla hori eureganatu behar dutela. Gerra amaitzen da, eta inorrek ez dira abisatzen gerra amaitu dela, eta haiek angeratzen dira. Eta pixkanaka Onoda bakarrik geratzen joango da, eta azkenean Irlan igaroko ditu 30 urte bere misioarekin jarraitzen. Berari erakutsi dietelako planarekin aurrera jarraitu behar duela, eta ezin duela inoiz amore eman. Esan ziotelako gerra amaituko balitz, abisatuko zutela, eta beraren bila joango zirela. Eta, esan diote gerra amaitu dela, baina berak ez du sinisten, bere ofizialak esan arte, ez du sinisten. Eta hau benetako historia bada, gizon hau benetan izan zenan 30 urtez. Eta, azkenean iritsi zen gazte bat, kazetaria edo argazkilaria enaiz gogoratzen zertzen, eta, eraman zuen ofizial hori Irlara, eta azkenean esan zion, egia zela, guda amaitu zela, eta etxera bueltatu hartzela. Ez da makala, egia daulako historia gehiago ere gertatu direla, ez da irain beste urtez, baina gerrak amaitu eta gerrilletan, eta eskutuan zebilen jendeak jakiniz, gerra amaitu zenik, baina... Filipinetako azkenak... Hori, akaso guk asko ezagutzen dugu, Espainiar estatuko eraginagatik, baina bai, hemen jakin gabe, baina makiak ere hola biltzen ziren, eta eskutuan, eta... Tira, Onoda aretoetan ostiralen estrenatuko da, Arthur Harariren film hau, eta, naiz eta zuzendaritza frantziarra izan, eta ekoizpenari hortxe izango duen, tira, japoniar edo asiar giroan kokatutako pelikula proposatzen ari garena. Eta, ostiralean estrenatuko den bestea, eta hori aretoetan ikusteko, gaur oso zinema areto zale datoz proposamenak, Red Rocket. Hau Sean Bakerren film berria da, Canneseko saio ofizialean estrenatu zen, aurreko urtean. Eta, berriz lumpen giroan murgiltzen da Sean Baker, asko gustatzen zaion gaia badirudi dela. 2015ean Tangerine zuzendu zuen, bertan protagonista prostituta transexual bada. The Florida proiekten protagonista baliabide ekonomiko urriko ama bat eta bere alaba dira. Eta oraingoan protagonista Mikey Saber da, aktore pornoia, 30 urte daramatzena, bizitza topera bizitzen, drogak, sexua eta, dirua xautzen.
I've worked almost every day for the last 17 years. I moved back in with my wife last week. No, I'm calling the cops. 10, 9, Really? 8. We decided to make a run of it. Texaseko bere jaioterrira itzultzen da, baina ez du argi adierazten zergatik itzuli den, arazoak izango dituelako edo. Lana bilatzen saiatzen da, ez du lortzen, eta drogak saltzen hasten da, eta berriz pizten zaio Los Angelesera itzultzeko esperantza hori. My mind is sharp. I'm taking 5-HTP for serotonin in my Eta brain. Texasera itzultzen denean, badirudi inorrek ez duela faltan bota, ikutzen duen oro zapuztu egiten duelako. Emaztearekin bueltatzen da, baina ez du aguantatzen. Eta, ezagutzen du neska gazte bat, 17 urtekoa, eta, erlazio bat hasten dute, eta pixkat, aurpegiratu dakioke igual filmari ez duela nahiko azpimarratzen Maikiren jarrera pixka bat predatorioa dela zentzu horretan. Neska gazte horrekin. You just said, fuck it. I'm gonna get paid for doing the thing I love most. And as long as you're not hurting anybody, you do you, man. I'm not afraid to fight you. I don't give a... What the fuck? He fucker punched me. Aipatu behar da, Mikey Saber interpretatzen duen aktorea Simon Rex dela, eta bera ere aktore pornoa izandakoa dela. Famatu egin aurretik, egin behar izan zituen, 19 urte zituela horrelako film batzuk, egoerak bultzatuta, eta geroago MTV kateari esker famatu egin zen, eta gerora agertu ziren film horiek berriro, eta orduan bere karrera amaitu zen. Oso pelikula garrantzitsu bat azu zaizu aipatzea. Simon Rexen ibilbidean. Scary Movie 3. Sekulako filma. Eta Simon Rexa protagonistetako bat. Charlie Sheenekin batera. Ez aztu. Simon Rexen arribitxi bat. Zegoen mailean disparatzeko soinu bat dena datua. Datua. Beste daturi badaukagu, hona da, Simon Rexi buruz, bai. Perezakiaren neurria ez dugu behar. Ez. Orain berpiztu dela bere karreraz, esaten dute sekulako papera egiten duela film honetan. Nik aipatu behar nuen beste datu bat azkeneko urtetan, ibili denean, lanik egin gabe, edabide britainiar batek diru asko eskaini zion, gezurra esateko eta esateko Meghan Markleekin amodiozko historio bat zuela. Eta kriston dirutza handia eskaini zioten. Eta berak gero kontatu zuen handik urte batzutara, nik diru hori behar nuen, baino noski ezetz esan nuen. Eta azken urtetan edabideetan, gian horregatik ere, gai horregatik leku askotan aipatu dute, eta asko pozten naiz, orain pelikulak egiten ari balin bada. Bere karrera egoera horretan zegoen, horrelako proposamenak jasotzeko moduan. Pentsa, bai. The dog's like, oh, he's a good man, I can tell by his nice energy. Your persona non grata. Backstreet Boys, Bai, Backstreet Boys. Wow, datua. Galdera sinkronizatu duzu erantzuna bai izateko? Bai. Bai. Hortxe azken proposamena pelikulei dagokionez, hau ere aretotan estrenatuko da ostiralean, Red Rocket, Sean Bakerrek zuzendutako filma, eta, aipatu dugun Simon Rexek interpretatzen duena, gora berazko, aktore porno izan den protagonista Mikey Saber delako, eta aktorea bera ere, porno aktore izan dakoa delako, eta, kontatu dizkizuet hemen hainbat datu, eta hainbat haren bizitzako gora bera, baina guk zinegin diogu entzuleari telesaien inguruan aritu behar genuela, eta badauzkagu noski, telesai dagokionez beste bi proposamen. Eta horren artean lehena, Shining Girls Apple TV Plusen edo Apple TV gehien ikus daitekena, joan den ostiralaz geroztik, Idoia. Silka Loisak zuzentzen duen telesaia ostiraletik ikusi daiteke, 3 atal dagoeneko ikusgai daude, eta ostiralero atal berri bat ikusi ahal izango da, 8 izango dira guztira. Beraz dosifikatuta datorau. Bai, Apple TV korrela egiten du, hasieran martxa hartzeko bizpairu atal
argitaratzen ditu, eta gero astero bat. Shining Girls thriller bat da, baina bestengandik bereizten duen osagai bat du. Denbora anomalia batean bizi da Elizabeth Mossek interpretatzen duen protagonista. 6 years ago, I was cut up like her. What someone did to Julia, they tried it into you. If you try to... Eraso bat jason ostean ospitalean esnatu zenetik bizi du egoera hori, Kirbyk, horrela izena du pertsonaiak, eta Jamie Bellek interpretatzen du bere erasotzailea, denboran zehar bidaiatzen den hiltzailea. Kirbyk artxibo lanak egiten ditu 30 hamarkadako egunkari batean, eta bere benetako sena kazetaria izatea da, eta beste kazetari baten laguntzarekin ikerketa lanetan hasiko da, bere eta beste erasoen arteko loturak investigatzen hasiko da horretarako. Since I was a kid. He's everybody. He's nobody. The Shining Girls eleberriaren, Lauren Beukesen The Shining Girls eleberriaren egokitzapena da. Eta obra originala Kirbyren traumaren esplorazioan zentratzen da gehiago, baina telesailan ikerketa esploratzen da gehiago, naiz eta, hasieratik dakigun hiltzailea Jamie Bellen pertsonaia dela. Eta horregatik, pixka bat indarra galtzen du kontakizunak, baina alare thriller interesgarria da Apple TVk eskaintzen duena. Eta oraintxe telesaien sorkuntzan duen posizioa sendotzen du Apple TVk thriller honi esker. Ze, azken aldian nahiko telesail potenteak eskaintzen ari dira. Aurreko astean Roar aipatu genuen, Severance, Ted Lasso, Mythic Quest, Suspicion, Dickinson, katalogoa izugarria da. Zenbat aldatu den Billy Elliot. Egia da, oso aldatuta dago. Bai, 20 urte pasa dira, baina ez aldatuta ikusi dut, eta horixe, beste datua. Datua. Eta beste datu garantzitsua, trailerrean oso txakur politia agertzen da. Pitbull moduko bat. Ui, ez dut ikusi. Ez dut ikusi? Hainbat eszenatan agertu da, Nire naiz konturatu, katu bat ikustetik konzontemente. Katu bat, baina txakur bat zegoen, pitbull bat. Ez dut amestu, ez da? Horein txikusi dugu. Wow. Ez? Begia entrenatuta daukazu, txakurrak ikusteko eta... Nik uste hori dela. Aterako da iskin bat. Traileran erditik aurrera, o lehenengo erdian? Ez que hasieran eta bukaera aldera dut zait. Lasira, berriro ikusiko dugu, goiurik topa dezan pitbulla. Ez da garrantzitsua. Ez, hoxe baietz. Memories are fragile. I want us to sketch out the right man. A ber, kroketak jokuan. Pitbulla agertzen bada, denok batzen dizkigu goiuriri, eta bestela goiurik denoi. Bale, hemen Elizabeth Moss izketan ari da. Hemen trenazpian jendea. Tunelak. Egunkariak. What someone did to Julia, they tried it into you. Gertatutakoa kontatzen ari dira. Kriston ahots politia daukan aktorea. Zein da, bide batez? Berriro metroa. Chicagoko irudiak. Katu bat. Beste katu bat. Katu berdina bigarren plano batean. Hortxe dago pitbulla! Baina, zer dan, itzaletan, justu ikusteko moduan... Segundu batez. Segundu batera igual ez da iritsi. Eta esango nuke berriro ez dela agertuko. Bai, berriro agertuko da. I don't know how, but he's been watching me since I was a kid. He's everybody. He's nobody. Goiuri segundu gutxi geratzen dira, eta uste dut hemen ez dela beste pitbullik ateratzen. Just because something hasn't happened. Berriro ordo! Ate baten atzean, planoaren oso atzekaldean. Fokoz kanpo. Segundu erdia baino gutxiago. Nola? Bi amarren. Sofa baten ondoan zegoen. Hor zegoen ala ez zegoen? Bai, bat zegoen. Oso ondo, kroketak goiurirentzat.
Eskerrik asko, familia. Kroketak eta txakurrak gaur irabazi ez. Kroketak eta txakurrak gaur atope. Shining Girls, daturik garrantzitsuena horixe. Datua. Da, agertzen dela Pitbull antzeko txakur bat. Pentsak, nik susmoa banuen, goiurik esan duenan Pitbull antzekoa oso garbi ezintzuela agertu. Ze Pitbull bat balitz argita garbi antzemango zenukeen. Baina, hain itzaletan, hain planotik kanpo eta hain bigarren mailan ikusten zaio, ez zarela gai izateko zeharrazatako txakurra den ere. Pitbulla dela esango nuke. Baina agertzen da eta oso arronago. Ikusi dudalako eta zuek zalantza egin duzuelako. Ahoz, Shining Girls Apple TV gehien ostiralean estreinatu zen, eta urtxe duzue Silke Luisa showrunner duen lana, lehen hiruatalako ostiraletik ikusgai, eta hemendik aurrera ostiralero alegia hemendik 4 egunetara, 4. ikusi ahal izango da, eta hortik aurrera astero ondo dosifikatuta. Eta nik esan egon iduiari, aurreko estan Apple TV-ko telesail bat, justu hilabete honetan, nere arpidetzak endu dut, ze gaur ekarri bartzen nuen, nahi. Eta aste honetan berriro beste Apple TV-ko... Oso indartxu dabiltza, ez den? Arpidetzaren kuota zuri pasako dizu. Akaso arpidetza beste norbait bideratu behar duzu, esaterako HBO-ra. Hori badaukat. Eta zer dago HBO-n? Maiatzaren 5, hau osteguna da. Bai. The Staircase. Antonio Camposek zuzendutako True Crime fikzionatua. Kontatu idea. Artu arnasago juri lase. Bai, ostegunean lehenengo 3 atalak ikusi ahal izango dira, eta guztira 8 izango ditu. Astero bat kaleratuko dute, ostegunero. Colin Firth da Michael Peterson, Vietnamgo gerrako veteranoa eta idazlea. Eta bere emazte Kathleenen eriotza egotzi zioten. 2001 urtean emaztea etxeko eskaileretan hilik agertu zenean. 2003 urtean 5 hilabetek irauntzuen epaiketa baten ostean, kartzela zigorra ezarri zioten Michael Petersoni. Eta, Jean-Xavier Delestrat zinemagile frantziarrak epaiketaren jarraipena egin zuen, eta bere pertsonaia ere telesailean agertzen da. Eta gizon honek osatu zuen The Staircase izen bereko dokumentala, telesail dokumentala, izugarrizko arrakasta izan zuena, eta esaten dutena gaur egungo True Crime osatu duen lanetako bat dela. I got a call from a couple documentarians. They want to make a movie about our case. The French do have good taste. 2004an estreinatu zen dokumentala, eta 2013an Lestrade berriz familiarekin egon zen, libre utzi zutelako Michael Peterson, eta 2018an 3 atal berri estreinatu zituen Netflixekin, eta orain The Staircase dokumental osoa Netflixen ikusi daiteke 3 atal berri horiekin, eta ostegun arte itxaron ezin badezue historia hau ezagutzeko, dokumentala Netflixen badezue oraindik ikusteko, eta oso gomendagarria da. Eta gero solapatuko dira bi produktuak. Berez, telesaiak ez du zer berririk eskaintzen, dokumentalean agertzen ez dena, baina esaten dutenez Colin Firthen bere papera oso ondo egiten du, eta horregatik bakarrik merezi duela lan fikzionatu hau ikustea. Eta kaso, bada publiko batez, dokumental batetik batean baino erosago sentitzen dela fikzioa konsumitzen, eta... And we love each other. Eta gainera Colin Firth gain Toni Collette ere badago, Sophie Turner, eta, elenkoa izugarria da, eta horregatik bakarrik merezi du ikustea. The Petersons are crazy. Ados, onartu behar ditzugu, akaso ez dela astelen gau batean, etxera joan eta lasai, oera joan aurretik ikusteko moduko telesaia. Baigo Juri, bada? Bueno, nik aitortu behar dizuet,
oso true crime zalea naiz. Onartzen dut, bai, batzuetan true crime batzuk oso morbotik eginda daudela, eta, bueno, kontraesanak sortzen dizkidala, baina beste asko iruditzen zait ondo eginda daudela, eta bueno, zeharo harrapatzen haute. Goain dela gutxi lagun batek esan zidan. Erin ginen beste true crime bat ikusten, eta esan zidan. Kezkatu beharko nintzateke ikusita nola erlaxatzen zaren hau ikusten ari zaren bitartean. Ze eriotz bati buruzko historio bati ikusten ari ginen, eta nineon pozik. Bueno, pozik. Comfort zone. Erlaxatuta eta lasai, eta lagunak esaten zidan. Pixat, kezkatzen hasi naiz. Etzea, psikopata izango. Orokorrean emakume asko gustatzen zaizkigu true crime historiak, ez dakit zergatik, baina nik kotxean podcast pila bat entzun ditut true crimeak. Niri asko gustatzen zait, eta The Staircase hau historia ezagutzen dut, ez dut Netflixekoa ikusi irakurrita daukat, hauzionen nondik norakoak irakurrita dauzkat, dago teoria oso heavy bat, daragontzaren teoria, eta ezakit telesaio hontan hori aipatuko duten ala ez, baina tira, ikusi behar dut. Nik flipatu dut, Colin Firth nola gaztetu eta zahartzen den telesaioan zehar, gazteagoa iruditzen zaigunean, dago mamamian, bino gazteago. Osa, pasada bat iruditu zait, barkatu eske, gelditunez txundituta. Tatua. Imagina ezaket Goiuri beretxeko sofan true crime ikusten, hola zetazko albornozarekin eta pitbull bat eta kroketa jaten. Goxatzen den bitartean. Oixala. Uste dut saio agurtu beharko dugula nire aulkia utzi baino lehen, ze bereak egin duela esango nuke. Idoia Dabil Oskudun, eskerrik asko. Zuei. Eta agurtzeko kantu ederrau, ze batzuk ostiral barkatu larumat honetan lana izango duzu, Eta besti oso aproposa, gaurko. Ia da, ez konturatu. Kastelenak izena du da besti. Baina, aukeratu eta asko gustatzen zaidalako, Ainaut Gaztainagarekin kolaborazio oso nahi iruditzen zaidalako, baina baita ere, gaurko abesti proposa. Izarok ikaragarri egingo du larunbat honetan Donostiako Belodromoan sarrerak agortuta eta historikoa izango den euskal musikako data eta mugarri horietako bat sinatzeko Limones de Oro diskoa estrenatu berritan, eta Limones de Oro disko hortatik, kolaborazio disko hortatik, bere iragan berriena, iraganetik astelenak, azken disko honetan, Einaut Gaztainagarekin. Eta gu bagoaz, esan da bezala Idoia Dabil Oskudun, eskerrik asko, eta atorren astelen arte. Astelen arte. Amaia Resende Egiluz. Datorren astelen arte. Goiuri Zeizarandia. Bihar arte. Eta zoi entzule, noski, mezu bera. Bihar arratsaleko lauetan, hementxe izango gara Naiz Irratiaren sintonian, bigarren kafean orain, astelenak kanturen atzetik, aria tartea, informazio guztia hementxe Naiz Irratian. Bihatzen da, norbera.
Keep calm and bigarren kafea.